Eta suizidia prebenitzeko nazioarteko eguna da gaur eta datuak kezkagarriak dira ikusi. Iaz, 171 personak egin zuten euren buruaz beste Euskal Autonomia Erkidegoan, hau da, 2 egunetik behin persona bat suizidatu egin zen. 2023ko datuekin alderatuta, 30 gehiago da. Beraz garbi dago kopurua gora egiten ari dela. Naturalak ez ziren heriotzen artean gaina, kopuruari daukenez suizidioa da lehen kausa eta gehienak gizonezkoak dira. Hortxe duzu datua, 117 iaz. Emakumezkoak dexente gutxiago, guztira 54 izan ziren. Datuak bere utxen eta hotzean horiexek, baina guztiaren oinarrian hainbat istorio latz daude. Maite Ruiz egin izan gara, bere aitak bere buruaz beste egin zuen. Maitan Ruiz, mungiarra, duela gutxi bere aita suizidatu egin zen, eta gaur bizi izandakoa kontatu nahi digu. Orain dela 2 urte nire aitaren suizidioa pasatu zen, familiako baten deia jaso neban, momentu batetik bestera nire bizitza aldatu zen, eta horraz izan nire bizitza berria. Kasu gehienetan legez, ez zuten aurretik ezer sumatu. Ez esan nire aita zen, pertsonarik alaiena, erretiratua, ni bezalako eta zu bezalako beste pertsona bat, ez? Edonor izan daiteke, prebentzioa gakoa, konplexua ere bai. Osakidetzatik alegin bereziari dira egiten, baina... Suizidioaren etiologia multifaktoriala dela oso argi daukagu, hau da, ezin ezakegu esan suizidioaren kausa bat dela, ezta? Orduan interbentzioak bai, noski sanitarioak izan barko dira, osasun munduan egin barko dira, baina baita ere hezkuntzan, gizartean oro... Gizarte ekimen horretan diardu Zurt elkarteak, behar dutenei entzuteko prest, laguntza bideratzeko adi, eta gune beltzetan galeako muturrean adibidez, era zuzenean eragiteko neurriak eskatuz. Iragargiak ikusten dugu funtsezkoak direla. Ez sufritzen eta sufrimendu horretan dagoenean, badago momentu bat buelta eman aldiona eta bizitzara barriro etorri. Osea, hori pentsatzen dugu. Adituek azken orduko laguntza horren garrantzia baieztatzen dute, baina batez ere, hari mutur guztietatik ideia bera errepikatzen da. Hitz egitearen garrantziaz mintzo dira. Erabaki horretara eraman ziona izan zen isiltasuna, ez? Isiltasunak hil zion. Bere burua hiltzeko gure horretan dagoen pertsona batek ez da bere bizitza kendu gure. Beraiek benetan nahi dutena da beraien sufrimentuaz amaitu. Suizidio buruz hitz egin behar da. Suizidio tasak altua dira, suizidioa arazo larri bada eta berei buruz hitz egin behar da, baina ondo hitz egin behar da. Informazio argi eman behar da, populazioari mezu argi batzuk luzatu behar dizkiogu, problema bat dagoela adierazteko, eta horren aurrean zer egin daiteken ere informazioa beraiei iristeko, ezta? Balio bezak gaurko egunak bide horretan laguntzeko.